Barne begirada proiektuaren helburu nagusia zen hirietatik kanpoko herri txikietan, bai Gabirin, Ezkion eta Zerainen, kultura sustatzea. Horretarako 4 ildo jorratu ditugu. Alde batetik tailer esperimental batzuk antolatu ditugu disiplina ezberdinetan oinarrituz, adibidez zeramika, gastronomia eta elikadura sobirunatasuna, artea eta dantza. Barne begiradak proiektuaren barruan sortu dugun tailer honek laguntzen du pixkat umea konektatzen landa eremuarekin, ez naturarekin eta umea gerturatzera. Sentitzera landa eremuak eskaintzen ditun aukera eta erramienta guzti horiek ohituta gaudelako umeak normalean parkean jolasten dutela. Eta orduan da momentu bat edo aukera bat hori, jakintza tradizionalak edo gerturatzeko 21. mendeko ume horri, ez hain hirikoa edo herrikoa dan ume horri. Yo creo que cuanto más urbanizados nos convertimos, cuanto más cerca de la ciudad vivimos, la conexión con la naturaleza claramente la perdemos, la conexión con la tierra es la que perdemos. Se nos ha olvidado qué productos son de cada época, se nos ha olvidado, se nos han olvidado los nombres de los árboles también. En 2 generaciones hemos perdido mucho contacto con la naturaleza y con el mundo rural, y en pueblos como Gabiri sí que se conserva, y yo creo que tenemos que ir a conservar toda esa sabiduría además que se está perdiendo con los mayores. Gipuzkoa txikia da eta oso gertu dau baserria eta industria adibidez. Eta askotan gizartea nahiko urbana da, naiz eta landa eremuan bizi, ez? Eta ohiturak dauzkagu, hiriko ohiturak askotan, naiz eta bertan baserrik ikusten ditugun, ez? Eta orduan hori, distantzia hori fisikoki ez da existitzen, baino ohituratan gero eta handiagoa. Porque están perdiendo muchos saberes, ¿no? O sea, es como saberes populares que nos están transmitiendo de generación en generación. Gure lehenengo landa edo natura eremua gorputza da, gertuen dagona. Garrantzitsua da naturan sormen prozesu edo tailer hauek planteatzea, iruditzen zaigulako naturatik kanpo bizirreala gure egunerokotasunean, gehien bat herrietan eta hirietan bizirrea, eta naturakin oso deskonektatuta, ez? Es muy importante trabajar con la herencia, con el patrimonio, con el acervo recibido, pero yo creo que la cultura y las artes nos permiten también pensar de forma disruptiva, divergente. Permiten generar propuestas a veces inesperadas para resolver problemas contemporáneos. Eta bestalde, Zerainen egonaldi artistiko bat antolatu dugu, Ars Natura izenekoa, Zerainla elkartearen laguntzarekin, eta bertan Gari Aranbarrik bere prozesu artistikoa burutu du. Eta hor azpimarratu nahiko nuke pixkat, herriak izan duen erantzun oso egokia, ez? Nola hartu gaituzten harreran. Nik uste oso abaresgarria izan dela beraiekin lankidetzan aritzea, eta nik uste hau lehenengo pauso bat izan dela, eta hemendik aurrera ere horrek espero dugu beraiek ere bidelagun izatea etorkizuneko proiektuetarako. Ars Natura egonaldi artistikun hilabete naiz lanin, eta hasieran presentatu nun proiektu izan zen baserrien okupazioen inguruko hausnarketa bat, edo ikerketa bat, eta pixket hortik hasike, azkenin nintzena da espazioei eta materialtasunei buruzko ikerketa artistiko bat, eta hausiak izan dira pixket ikertu dituten hilduk, aplikaute Zeraineko paisajiei, eta baiki izan da paisajiei buruzko hausnarketa bat zentzu handi zegoen. Gero hemen Ezkion igartu behitin martxoaren amaieran izan ditugu topaketa batzuk, jende aditua izan da bertan, pixka bat landa eremua,
artea eta lurraldetasuna pixka bat gai horiek jorratzen. Eta nik uste hori interesgarriena izan da praktika ezberdinak partekatzea, beste proiektu batzuk ezagutzea estatu mailakoak, baita ere elkar ezagutzea. Yo creo que este tipo de encuentros es el momento y el lugar donde de momento todavía nos vamos conociendo, la gente que cada cual desde su lugar estamos trabajando en cuestiones relativamente cercanas y que en efecto no nos conocemos, es decir, estamos ahora mismo en un momento totalmente incipiente, ¿no? En los últimos pocos años están surgiendo cantidad de iniciativas que plantean ese cruce o se sitúan en ese cruce entre lo rural y la cultura contemporánea. Eta nik uste oso aberasgarria izan dela eta beti ikasi egin dugula, beste esperientzia batzuetatik. Uno crece no solo trabajando sin ver lo que pasa, ¿no? Sino uno crece también con los demás. Conocer otras realidades es fundamental para también entender la realidad que uno vive, ¿no? Y cómo puede trabajar en ella. Eta gero azkenik laizter argitalpen bat aterako dugu kalera, eta hor ere baita beste zenbait adituk pixkat hildo beretik joko dute pixka bat hori, landa eremua eta arte garaikidearen arteko lotura hori eta praktika horiek, eta baita ere kulturaren garrantzia edo azpimarratuz horrelako proiektuetan. Uste dugu arte garaikidea lantzen duten artistek eta praktikek beti ere beste irakurketa batzuk egiten dituztela, aberasgarriak izan daitezkenak, eta guk hemen gartu behitin urteak daramatzagu, hemen ondare bat daukagu, baserri bat daukagu 16. mendekoa, kontatzen dugu garai hartako jakinduriak eta bizimoduak eta bar, baina gaur egungo ikuspegi hori ere ematea eta zalantzak eta erronkak eta horiek mahai gaineratzea interesgarria da, eta guk uste dugu arte garaikideak ere horretan laguntzen duela, eta beharrezkoa dela pixka bat bi mundu horien arteko lotura hori lantzea eta aztertzea.